bueltak emoteko, esateko hostia, bide luzea izin den arren, lortu dugu, egin dugu posible. Borroka hau aspaldiko partez dator, da 1986ko ordezkariak ere baditugu. Heldu da bai garaia, udalerria gara, denon lanari esker, zorioneku, eta mailugarrenak gara. Gora Usansolo eta Usansolo herria da. Nazioartean gorenak ebatzi du Eskoziak ezin duela independentzia erreferendumik egin Erresuma Batuaren baimenik gabe. Kolpe gogorra hartu dute Eskoziako gobernuak eta Eskoziako independentistek. Erresuma Batuko auzitegi gorenak Eskoziaren autodeterminazio eskubideari atea itxi ostean, gure eskuk autodeterminazio eskubidearen arautzea aldarrikatu du. Eta ziur gaude, gaur espada bihar berriro erreferenduma gauzatuko dutela. Ziur gaude moduan, Euskal Herritarrok ere, hori egin eta lortuko dugula. Alde batetik, autodeterminazioaren auzia Europa mailan ere jokatu behar dela, eta Europak ere baduela horren inguruan zeresana berresten dugu. Bestelako gai batzuk ere gaurkoan, Carla Toscano, Voxeko diputatuak lerro guztiak gurutzatu ditu Irene Montero berdintasun ministroaren aurkako irain matxistekin, asteazken honetan egin du Madrilgo diputatuen kongresuan berdintasun ministerioaren aurrekontuak eztabaidatzen ari zirela. Ezkerreko alderdiek babesa eman diote Monterori. Hay que tenerla de cemento armado para insultar a profesionales que se han pasado años de su vida estudiando Derecho y una oposición, cuando el único mérito que tiene usted es haber estudiado en profundidad a Pablo Iglesias. Quiero solicitar que se incorpore al diario de sesiones la violencia política que se está ejerciendo en este momento en la sede de la soberanía popular, para que no se borre, para que después de mí no venga ninguna, para que todo el mundo pueda recordar la violencia política y a quienes la ejercen. Y también para que se pueda saber que las feministas y las demócratas somos más y les vamos a parar los pies a esta banda de fascistas con más derechos. Basoiek bai da baietz legeak sortutako arrabotsatarteko iritziko da emakumeen aurkako indarkeriarekin amaitzeko eguna. Beldurraren eta kontrolaren aurrean justizia feminista antolatuta gauden lelopean kalera ateratzeko deia luzatu du Euskal Herriko mugimendu feministak. Emakumeen gaineko indarkeria salatzeko egunean autodefentza feminista aldarrikatuko dute. Helene Lopetegi da, Bilgune feministako kidea. Kaixo, Helene? Beno, esan bezala, azaroaren 25erako autodefentza feministarako aldarria egin duzue. Praktikan, zenolako bideak hartitzake honek? Bueno, aurten autodefentsa feministarako aldarria egitera erabaki dugu Bilgunetik atera egun kartelean, eta autodefentsa feministak 1000 bide hartitzake, izan gure artean sareak eraikitzaena, izan eraso baten aurrean hartzen dugu erantzuteko muga erabakitzerako orduan, ez? Orduan autodefentsa feminista bada oso kontzeptu zabal bat, eta urteak dara amaztiguna praktikan jartzen, eta hori esan bezala forma eta 1000 bide hartitzakena, ez? Kartelean, Bilgunenen kartelean ikusi daitezke hainbat marrazki, autodefentsa feminista horrek guretzat hartitzaken forma horiek Aurtengoan gainera eta
hainbat ardura gizonengan jarri da, eta zenbat alditan, entzun ditugun erasotzaile baten ahotan ere feminismoaren aldarriak edota matxismoaren aurkakoak, baina praktikan gero ez datozenak bat. Bai, ez da aurtengo kontua garrik gizonengan jartzen dugula ardura, denbora amagu hau exigitzen, eta bada azken urtetan gertatu den zerbait, olatu feminista hauek iritsi denean, gizon askok ikasi dutela zaleko diskurso bat plazaratzen, baina gero praktikan ez dela ezer aldatu, orduan exigitzen duguna da benetako ardura eta erantzukizuna hartzea, ez bakarrik maila individualean, baizik eta beraien inguruko gizonekin ere lanketak egitea, ez izatea konplize eta aliatu feminista izan ebaldun dute, bigarren planoan egon detezkela, baina hori, ardura eta erantzukizun osoarekin. Ez bakarrik azaleko diskursoak esaten gero praktikan ez badute ezer alde. Justizia feminista ere aldarrikatzen duzu, izan ere indarkeria matxistaren aurrean nolako izaten ari da epaitegietan egindako bidea edo bide judiziala? Argi ikusten da, justiziaren bidea ez dela eraginkorra indarkeria matxistaren aurka borrokatzeko edo, ez izan ere badakigu justizia ez dela feminista, mugimendu feministatik bide penala ez da lehenesten dugun bide bat, badakigulako emakumeak sarritan biktimazatzen dituela eta nolabait ez dago punitivismoak ez dakarrela inungo ez erreparazio ez aitortzariak indarkeria matxista hori jasan dutenen ganako eta orduan bide judiziala ez dugu ikusten bide eraginkorrena dela. Hildo horretatik ere berriro ere piztu da aspaldian mugimendu feministaren baitan bazegoen eztabaida eta hausnarketa bat horixe da zigorren ingurukoa soilik bai da baietz legeak auspotutako hori, zein da zuen jarrera honen aurrean? Egia da azken asteetan soilik bai da bai legearen arira komunikade bide guztietan etengabe ateratzen ari den gauza bat dela. Guk ez dugu sakonki sartu nahi eztabaida honetan, bere garrantzia badu, baina kasi anekdotikoa izan daiteke, beste bat gehiago, esan bezala justizia eta epaiak ez dira feministak, beraz, aplikatzen diren legeak ez dute inungo oinarri feministarik eta esan bezala ez dira eraginkorrak indarkeria matxistaren aurrean. Guk justizia feminista bezala ulertzen dugu, lehen aipatu bezala, autodefentsa feministaren bidetik sortu ditzakegun gure arteko sareak, erantzunak ematerako orduan guk erabakitzen ditugun bideak, guk zilegiztatzen ditugun bestelako bideak, eta justizia feministarena mugimendu feministatik egiten dugula. Badakigulako marko legegilea ez dela feminista, beraz, egon daitezken lege guztiek badutela oinarrian utxune bat. Bai da bai legearekin berdin eta gainera iruditzen zaigu beste kontu askorekin bezala morboan erortzen direla komunikabideak eta beraz gizartean ere hori zabaltzen dela eta gauza konkretuetara juten udaran ziztarekin gertatu zen bezala, aber zenbat egon diren edo zenbat ezagin nuen, ezagin zeinek eta doatzela benetan arazoaren. Aldarri guztiak mahai gainean, bihar kalera ateratzeko deia ere egin duzue. Helene Lopetegi, Bilgune Feministatik, eskerrik asko? Bai, mi esker zuei. Eta lan eremuan, sexu jazarpena pairatu duten emakumei ahotsa eta aitortza emango diela sindikatuak biharkoan, indarkeria matxistaren aurkako egunean, Araban egingo duten ekitaldian. Elak salatu du, enpresa askok ez dutela sexu jazarpenaren aurkako protokolorik oraindik, negoziazio kolektiboan ezinbesteko aldarri gisa txertatu nahi dute gaia. Izen ona, jabearena edo lankiderena zikindu egin dutelako. Ikusezina da. Deustuko Unibertsitatearen ikerketa baten arabera, lantokietan ematen den sexu jazarpenaren 82% gabetasun horrekin bukatzen. Berdintasun formala, instituzionala, legala bai, baina berdintasun errealaren beharra dugu batez ere sexu jazarpen kasu hauei aurre egiteko. Gaurko egunean, sexu jazarpenaren inguruko datu gorri batzuk argitara eman nahi ditugu. Lehenengo aldia da ere datu hauek ematen ditugula. Datu propioak dira. Jazarpena identifikatzeko inkesta sakon bat sortu dugu.
sexu jazarpen mota eta maila ezberdinak detektatzeko. Datozen hilabeteetan, inkesta hauek betetzea sustatuko dugu ahalik eta lantoki gehienek. Ondorioz ateratako datu batzuk eta helaren aldarrikapenak zeintzuk diren sexu jazarpenari dagokionez. Azkenengo hilabetetan garrantzitsua da azpimarratzea hau izebergaren punta besterik ez dela. Hau da, datu honek ez du esan nahi, gainontzeko sektoretan sexu jazarpen. Eta Eusko Legebiltzarrean onartu da Globok lan eskubideak bete ditzan hartu beharreko neurrien inguruko akordioa. Euskal Herria Bilduk eginiko legez besteko proposamenaren aurkezpena egin du gaurkoan, Iraitz Zaiz de Egilazek. Lortu da Globoren jarrera ez dela onargarria salatzea. Eta era berean Globo enpresari ere legebiltzarretik eskatzen zaio legedia betetzeko. Eta agian gai honetan esperantzari eusteko asmotan bestelako banaketa eredu eta enpresa kooperatiboak herritarrek sortuak maila lokalean edo Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan zehar horiek guztiak babestea ere lortu dugu eta baita hauek diruz laguntzea. Bestalde gaurkoan ere Elkarrekin Podemosek garraio publikoaren deskontuen inguruko proposamena eraman du Eusko Legebiltzarrera. Araban azken egunotan iragarri dutenez bere horretan jarraituko dute deskontuek. Nerea Garzia, Gasteiz. Hala da, bai, Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan ez bezala garraio publikoan zenbait aurrera pauso eman dira. Alde batetik Gasteizko udaletzeak iragarri zuenez 12 urte azpikoentzat Tubizako autobusak doakoak izango dira. Foru Aldundiak berriz tarifak izoztuko ditu eta 50% bariak ezarriko ditu foru garraioan 2023an. 12 urte azpikoentzat garraio publikoa doakoa izango da Gasteizen. Euskadin Gasteiz neurria onartu duen hiriburu bakarra da. Gasteizko alkateak, Gorka Urtaranek, garraio publikoen deskontuen eztabaida hasi zenetik, bere proposamena izan zen 12 urte azpikoentzat doakoa izatea. Eusko Jaurlaritzara eraman zuen proposamena EH Bilduk eta ez zen onartu. Soilik aurrera eraman zituzten garraioko deskontuak urtearen amaierara arte. Era berean Bizkaiko batzar nagusietan doakotasunaren inguruan eztabaidatu zen baita ere. EH Bilduk berriz eraman zuen proposamena eta berriz ukatu zuten. Gauzak horrela Euskadin soilik Gasteizen 12 urte azpiko umeek bidaiatuko dute doainek garraio publikoan. Izan ere, Gasteizko udalak 2023ko aurrekontuetan aurreikusi dituzte deskontu hauek, baita doakotasuna ere. Eta aurrera eraman dute proposamena. Azaroaren 21etik aurrera udaletzeko webgunean formularioa bete behar dute 12 urte azpiko umeek, eta abenduaren 12tik gizarte etxeetan eskatu dezakete txartel berria. Txartela 5 eta 11 urteko adin tarteko umei emango zaie. Izan ere, 5 urtetik beherakoek dagoeneko erabiltzen dute doako garraioa. Onartzekotan, 28.000 bat adingaberi egingo lieke mesede. Eta Madrilen gaur onartzekoak dira 2023ko aurrekontuak. 3. aldiz kontuak aurrera eramateko babes nahikoa eskuratu du koalizio gobernuak. EAJ eta Euskal Herria Bilduren babesa izango dituzte aurrekontuek, EAJak kupoa berritzeko akordioa lortuta, dozenaka zuzenketa partziala adostu ditu, besteak beste trenbide azpiegiturako betzeko 25 milioi euroko partidak, eta ikerketa eta garapen eta berrikuntzan, eta kulturan ere inbertsioak egiteko konpromisoa lortu dute jeltzaleek, eta Euskal Herria Bilduk bestalde, aste artean baiestatu zuen bere baietza, koalizio subiranistak nabarmendu duenez, hainbat akordio itxi dituzte, tartean 2023 arte luzatzea 2ko muga alokairu errentak eguneratzeko eta kotizazio gabeko pentsioak 15% igotzea 2023an ere. Eta gaiz aldatuta, arrea jatetxe arabarrak bere lehenengo Michelin izarra jaso du. Jatetzea kanpezun kokatuta dago, Araban zuzen ere, Edorta Lama da arrea jatetzearen sukaldaria, Donostian hasi zuen bere ibilbidea, Alfuego jatetzean, eta gero erabaki zuen bere jaioterrira bueltatzea. Lehenengo Michelin izarra jaso du, eta familiari eta sanidei eskertu die, hau lortzeko eskaini dioten guztian, ere Gartzia.
Arrea jatetxe arabarrak Michelin izarra jaso du, Kanpezun Araba Edorta Alamo jaio zen eta Donostian hasi zuen bere ibilbide profesionala. Denborak aurrera egin ahala bere herrira bueltatu zen eta arrea jatetzea ireki zuen. Gauzak horrela, arrea da Euskadi Michelin izarra jaso duen Kanpezuko arrea jatetzeak bere lehenengo Michelin izarra eskuratu du. Edorta Alamo sukaldariak unkituta jaso du jaka eta bere zenidei eta familiari eskertu zien egindako guztia. Alfuego jatetzea ireki zuen Donostian eta bere ibilbide ospetsua bertan hasi zuen. Ondoren Kanpezura bueltatu zen jaioterrira eta arrea jatetzea martxan jarri zuen. Lehenengo Michelin izarra jaso du eta oraingoan Araban jaso duen jatetxe bakarra da. Bueno, poses handiarekin, azkenean hau gu arrearentzat, taldearentzat, edortarentzat, familiarentzat eta Kanpezu eta mendealde osoarentzat sorionez pilo bat eta asko posten gara eta hori oso posik. Dakagun bidea ja lan egiten dugun moduan ta holan, bai, azkenean da gure lana eta beste aldetikan, gauza hauek etortzen dienean eta ez dago gure euskuz. Arrea jaio zen duela pilo bat edortaren buruan. Beraz zeuen Donostin, Afogo Negronekin eta holan, eta beti bere ideia izan zen bere herrira berriro bueltatzea, eta eki genuen ja huelen gumea, eta historia zen beste bizi modu bat egotea, ja beste modu batean bizitzea, eta hor hasi zen, gero ja behiratu zuen etxe bat bizitzeko, jatetzea montatzeko eta holan, eta mendealdea pixka defendatzeko. Dakogu plater berezi bat, gure ideia eta gure filosofia da, pixkat hemen kultura gastronomika egon dena eta hori defendatu, baina batez ere movimentu furtiboa defendatu eta bai kangrejoa, bai usoa, bai basurdea, eta tradizional plater asko defendatu eta Sí, bueno, somos aquí del pueblo y hemos estado en el arreo, hemos ido varias veces y eso hemos disfrutado ahí en varias ocasiones, desde el principio. Le sitúa un poco a Campezo en el mapa, ¿no? Y entonces, pues supongo que para el pueblo muy bien. Y se nota que viene gente fuera a comer exclusivamente a Campezo. Dios, sí, muchas. Sí, pero que muy bien, ¿eh? Se lo merece de verdad. Bueno, ondo, posi. Azkenean berriz ere, nolabait mapan jartzen gaitu ere bai, herri alako herri txiki bat holan jartzea, eta gero laguna ere delako eta beragatik postutzea, beragatik eta familiagatik, klaro. Niri piloa gustatzen zain, ni bere fan number one bat naiz, orduan badakit mundu guztiaren txatagian ez dela. Ez dela, jende guztiari igual eizkiolako gustatzen eiza produktuak edo tabar, ez? Baina egiten duena oso egiten du. Eta arratsaldde honetan literatura sarien banaketa ekitaldia izango da, Tabakaleran hain zuzen ere. Bihurguneko nasa, barruko hotxak eta irrimola lanek aurtengo literatura sariak jaso dituzte, eta 3 emakume izan dira liburu hauen egileak. Usue Paolaza, Leire Bilbao eta Maite Muntuberria Nerea. Euskarazko literatura saria Usue Paolaza eta Bihurguneko nasa liburuak jaso dute. Euskarazko haur eta gazte saria berriz Leire Bilbaok eta barruko hotzak liburuak jaso dute. Eta azkenik literatura lanaren ilustrazioa Maite Mutuberriak eta Irrimola lanak jaso dute. Arratsaldeko 6etan Tabakaleran izango da ekitaldia. Lourdes Otaegi, Kanela Bakak, Jon Martinek, Jurre Ugartek eta Josu Jimenezek osatu dute aurtengo epaimaia. Euskarazko literatura saria Usue Paolazak eta Bihurguneko nasa liburuak jaso dute. Euskarazko haur eta gazte saria berriz Leire Bilbaok eta barruko hotxak liburuak jaso dute. Eta azkenik literatura lanaren ilustrazioa Maite Mutuberriak eta Irrimola lanak jaso dute. Irrimola da jolasteko liburu bat, oso ume txiki-txikiendako eta bertan aurkituko dituzte 8 protagonista, kalera doazela jolastera, eta iragartzen dute irrimola datorrela. Zer da irrimola? Irria eragiten duen zirimola. Liburu honek kontatzen du ume baten egunerokoa soinu banda baten bidez. Hau da, esnatzen denetik, lokartzen den arte, bere inguruan dituen soinu, zarata, musikak hartu eta horiekin poema bisual eta jostagarriak egiten du. Eta zer erabili ditugu? Batetik kaligramak eta bestetik onomatopeiak.
Kontatzen dituztu gauza asko, ipuiak direlako, 9 dira eta bakoitza independientea da. Uste dut gai batzuk aukeratu behar banitu arrostasuna izango litzakela nagusia, lurrek bere inguruarekiko, bere buruarekiko, sentitzen duen arrostasuna boterean dauden diskursoak bereekin talka egiten dutenean, arrostasuna edo egokitu ezina individu ahul bat izanik makroestruktura guzti horien azpian, eta esan dudan, haze aukera dago hor duintasunerako edo moralerako edo koherentziarako. Uste horren bueltan dabiltzela ipuiak. Saridun bakoitzak 18.000 euroko saria izango du, eta beste 4.000 euro eskura ditzake bere lana beste hizkuntza batean argitaratzen bada. Sari hauetan helburu nagusi bat dago, eta da zuei, sortzailei, rekonozimentu bat egitea, eta jendearen aurrean aitortza publiko bat egitea zuen lanagatik. Eta horrekin batera animoa eginkizun horretan jarraitu dezazuen. Ekitaldia ostegun honetan arratsaldeko 6etan Tabakaleran izango da. Eta kulturaz blaituko da ere bai, Leioa abenduan zehar, baina egunotan ere, eskaintza zabala eskainiko dute. Kulturak Leioa beteko du abenduan eta azaroren azken asteburuan ere eskaintza zabala izango du. Ostiraldean bokalia taldeak hiria bizitatuko du eta egun horretan ere dantza ikustaldia eskainiko da Jose Ramon Aketxe plazan. Eta asteburuan zehar, Black Beltza Ainoa eta Los Buscamundos filmak ikusteko aukera egongo da. Abenduan bestalde, aipatu legez, eskaintza kultural zabala izango du Leioak, ala musikak bere lekua izango du. Kataluniako taldea abenduaren 16an Leioan izango da arratsaldeko 8:30. Hilaren 18an berriz Leioara ere iritziko da goazen 9.0 denboraldia. Arratsaldeko 5etan zein 7etan ikusteko aukera egongo da gainera. Eta antzerkiaz blaituko da Leioa urteko azken hilabetean. Gabonetan antzerkira izeneko ekimena delata. Hala abenduaren 26an Muna taldearen ikuskizuna helduko da eta hurrengo egunen aldiz Numenak eta 28an Gaztela Leongo La Mejor Obra del Mundo antzeslena ikusgai egongo da. Aurrek ere antzerkiaz gozatzeko aukera izango dute. Potz eta Lotz pailazoek aireportua lana antzestuko dute eta familia guztiarentzat zuzenduta dagoen munduari itzula 80 egunetan obra ere Leioara helduko da. Edonola ere, ikuskizun eta ekitaldien informazio gehigarria kulturleioa.com atarian eskura dago. Eta gaur osteguna badakizue gaueko 10etan musika zuzenean zaio berri bat ikusteko aukera izango duzuela. Koldo Otamendi, kaixo? Haupa, egunon. Zer dakar gaurkoak? Gaurkoan Gari musikari izango da protagonista, gure musika eszenako veterano bat, eta oraindik gauzak egiteko gogoz eta premiaz dagoena. Ibilbide luzeko musikaria, esan duzun bezala, zer nabarmenduko zenuke bere ibilbideaz? Segurazki denak ezagutu genuen Ertzainak garaian, Ertzainak taldeko abeslari izan zen Gari hainbat urtez, eta 1994 urte inguruan abiatu zuen bere bakarkako bidea Gari izenpean, eta azken urteetan maldan bera taldearekin. Esan daiteke, ahots izugarria duen abeslaria bera, karakter askoko abeslaria eta bere bakarkako bilenain bat eta hainbat disko kaleratu dituena, azkena zuzenean grabatutako disko bat delarik. Zer barne biltzen ditu disko horrek, azkenan horrek? Gariren musika ibilbidea hartzen duela esango nuke argiki, ez? Esan bezala disko pilo bat argitaratu ditu, 10 inguru izango dira, oker ez balin nago, eta disko guzti horietako kanta biltzen dira azkeneko zuzeneko honetan. Gauza da, azken finean musikariak denborarekin ere garatuz duela, soinuak garatuz duela talde bakoitzean, eta Gariren diskoetan ere nabari da garapen bat. Hasierako diskotik gaur egungo musikara badago alde bat, giro ipinagoa lantzaitu gaur egun, sintetizadoren presentzia kantuetan ere handiagoa da, musika elektronikora ere gertutasun bat izan du azken taldean, azken garaian talde askok egin duten bezala, eta beraz nire esango nuke disko hau, aurkezten ari garen disko hau, gaur egun Gari denaren argazki bat izan daitekela. Ertzainak taldearen abeslari hoia, esan duzun bezala, Ertzainak taldearen itzulera ere holtzetara izango dena laster, eta Gari ere ikusiko dugu laster ere holtzetan?
Bai, oraintxe bertan diskoa aurkezten ari da, emanaldi eskaini ditu, gola gutxi senperen egon zen, Andoainen ere, eta aurrera begira ere baitu hainbat hitzordu, eta tartean abenduan eta urtarrilean etenaldi bat egingo du diskoa aurkezten, eta ertzainakekin 3 kontzertu eskainiko ditu. Elkarrizketan hortaz aritu ginen ere luze eta zabal, eta aipatzen du bestelako jardun bat dela, ertzainakekin exigitzen dio kantatzeko era bat, mugitzeko era bat, beste jarrera bat, eta bere proiektuarekin bestelako giroetan dabil, batez ere antzokietan jotzen, eserita dagoen publiko baten aurrean, musika barnekoiago batekin, eta ertzainakekin guztiz kontrakoa da, publikoa zutik, festarako gogoz, rock kantu indartsuekin, eta festa bilakatzeko asmotan 3 emanaldi hauek. Hortxe, beraz, gaur gaueko saioaren laburpentsuak Oldotamendi, eskerrik asko? Eskerrik asko zuei. Badakitzu, 10:00 aurrera musika zuzenean saio berezi hau Garirekin, nahieran ere ikusteko aukera nola Hamaika.eu zen, eta zuzen ere Gariren Egunon Mundo kantarekin utziko zaituztegu, zuzenean grabatutakoa, eta jarraian itzuliko gara eguneko elkarrizketarekin. Gaurkoan, Miren Elgarresta izango dugu, Emakundeko zuzendaria, orain arte. Bakoitzarekin atarralako irrifar baten gainean Ermalkoetan usurrefetzen zure begiradarekin bizi pozaz mozgortzen Zure besarkada bakoitzen bizitzera geratuko naiz Barata berano alako pozik triste indartxu guzti hori naizelako Etengabean Etengabean Izanik esku bataz bioz biziz Nina una izana Nina una izana Izanik esku bataz bioz biziz Nina una izana Bizitzari zurrutain Munduko bioz bakoitzarekin Esperantzari kolorea ipiniz Geroari orain Nina una izana Izanik esku bataz bioz biziz Nina una izana Nina una izana Izanik esku bataz bioz biziz Nina una izana
Amets, zatoz jada nigana. Amets, zatoz jada nigana. Kolore jantzia zatoz nigana. Nigana. Beldurrik gabe nigana.
Eta egunero bezala, eguneko elkarrizketari atea irekiko diogu, horretarako gaurkoan, gurean daukagu Miren Elgarresta, Emakundeko zuzendaria, eguerdion, ongi etorri. Eguerdion guztioi. Bueno, azaroren 25, emakumeen aurkako indarkeriarekin amaitzeko eguna, eta aurten egindako kanpainan gizonengan jarri duzue fokua. Zer ez duzu ulertu nahi, bakarrik bai da baietz leloarekin. Nondik dator planteamendu hau? Egia da testuingurua egokia zen, aurtengoa, baina izan da aspalditik edo guren artean eta barajatu egin diren eta gaien artean, ez? Eta baitare gure gogoetan egiten zana zen gehiegitxo jartzen genuela fokoa biktimarengan, emakumeengan, eta bazen garaia gizonen aurrean eta interpelazio hori edo jartzea. Eta horrela, egia da baitare testuingurua egokia zen, guretzako hainbat faktore tarteko eta usartu egin ginen, gainera niretzako baitare beste elementu gehigarri bat eta berritasun bat, eta izan da erakunden artean aspaldiko partez modu bateratuan eta egin diogu honi aurre. Eta nolako harrera izan du, batez ere gizonen artean, kanpainak? Nik oraindik ez dut pulsatu gizonen artean, bakarrik eta nire inguruko hurbilekoan, eta baitare gutxi batzuekin. Nik uste dut oso harrera ona izan duela, niretzako irudian eta, nolabait oinarri kontzeptual bat ere atzean ere badago, eta oso ondo bereiztu nahi genuen gizonezko kolektibo gisa, gizonez osatuta, eta nolabait gizon erasotzaile horiek bereiztu egin nahi genuen, baitare fokuan jartzea arazo honetan violentzia matxistaren arazo honetan gizonezkoak eta badaude, eta gizonek nolabait interpelatu egin behar dietela beste gizonei, ezetza horretan ere, jarrera egoki bat emateko. Ematen du ezta, urteak igaro ahala, aurrera pausoak eman beharko liratekela, matxismoa alde batera ustean, baina zein puntutaraino jarraitzen du errotuta matxismoak Euskal gizartean? Oso errotuta dago, Euskadiko gizartean eta beste kultura guztietan ere, mundu osoan ezaguna den arazo larria da. Eta nik uste aurrera pausok, ala eta guztiz ere, nik uste nabarmena direla, eman ditugunak, azkeneko urte hauetan, bereziki nik uste dut modu berezi batean bizitzen ari gara, berdintasunaren beharra, gizon eta emakumeen artean, berdintasunaren beharra, azkeneko urte gutxi batzutik eta ona, ez? Berdintasun politikak eta bigarren mailatik nik uste lehen lerrora etortzeko momentua badu, eta nik uste dut aukera hori ezin dugula galdu. Dena den eta gizartean oraindik ere entzuten dira falazia eta argumentu ezakete nola definitu, ez? Baina indarkeria ez du generorik bezalako hitzak, feminazi bezalako irainak, ezta? Nola hartu ez, edo nola aurregin matxismoari modu integral batean? Horrelako kanpainaren bitartez eta hainbat ekintzak ere bultzatuz. Hori prozesuaren zati bada. Eta ez gaitu harritzen, naiz eta, desde luego, gustoko mezuak, gustoko jarrerak eta izan, ez? Gustoko ez izanak. Orduan, nola jarraitu dudarik gabe berdintasun politika gehiago sustatzen, gehiago sozializatzen, gehiago hurbiltzen gizartearen gana, eta, hainbat elementu daude, arazo konplexua da, violentzia, eta konplexutasun horretan hartu behar da modu sistemikoan, eta behar dituguna dira ekintzak, estrategiak benetan adimentsuak. Ze askotan esaten da, oso arazo konplexu baten aurrean, bideratu behar da baitare modu konplexuan, eta ni ez nago adoz. Nik uste behar dugula gure adimena, gizarte moduan eta modu adimentsuan eta honi aurrera egitea. Gazteen artean ere antzematen dira, ez? Horrelako kezkarako bazantzuak, horrelako jarrerak, horrelako dinamika batzuk ere, ez da? Azkotan bromen testu inguruan egiten direnak, ez baina erroan matxismoa dagoela.
Gazteak dira gure gizartearen zati importante bat. Eta gazteak egiten dute txiki-txikitatik eta mimetizazio horretan eta errepikatu helduok eta dauzkagun jarrerak. Bertan horregatik eta sarritan esaten dut, ezin dugula gaztengan zama guzti hau jarri. Gizarte osoaren arazo bada eta zalantzari gabe gazteekin modu berezi batean lan berezi bat egin beharko dugula. Belaunaldi berrietara erreparatzea ezinbestekoa izango da. Izan ere, ekin beharra dago hainbat aspektutan, kalean, etxean, lan esparruan, epaitegetan ere, instituzioetan, ikusi dugu esaterako azken astean, zenolako dinamika sortu den Madrilgo Kongresuan, Irene Monteroren aurkako irainak tarteko, atzokoan beste kakotx batez, igo zirenak, nola ikusten ari zara gertatzen ari den ustea? Egin behar deuna da, zalantzari gabe, violentziaren arazo sozial honen aurrean, benetan politizazio hortik eta kanpo egotea. Benetan, preokupantea edo kezkagarria izan da, lege honen hasierako ibilbidean, izan duen lehenengo emaitza. Baina nik uste gauzak argitzen doaz, eta, lehenengo azterketa batean ikusi da arazo tekniko bat dela, beraz ezin duguna da arazo tekniko judizial bategatik lege oso ondo eraiki den eta lege oso bat auzian jarri. Lehentxago aipatu duzu, aurten gizonen jarri dela erantzukizunaren foku hori, baina aspaldian eta duela urte asko ikusi dugula askotan emakumeen gain jausten dela ardura hori. Etxeetatik hasita ere gertatzen da hori askotan. Horrela sozializatu gea. Eta, tamale sozializazio eredu hori, dirau gure gizartean, eta sozializazio horretan nolabait edo gizonei eman zaio violentzia erabiltzeko prerrogatiba, ez emakumeari. Eta, zentzu horretan, sozializazio horretan, ahalduntze prozesuetan, emakumeen ahalduntzen prozesuetan, ezaugarrietako bada, ez hitza. Eta ez hitza horretan aurkitzen dira gaur egunen eta gizonak, eta hori gestionatu egin behar da. Eta ez hitza gestionatu, eta legearen eta pixka bat fokoa jartzen du nolabait edo baiezkoan, emakumen konsentimentuan edo jarri behar dela baitare erreparatu egin behar diegula horri ere. Jasarpenen eta indarkeriaren ardura soilik ez, batzutan ere justifikatzera ere heldu da emakumeen jarrerak edota arropak direla eta ez da, epaitegietan ere ikusi izan da hori. Epaitegietan ezagunak izan dira, azkeneko epaitu izan diren kasu askoen artean, baina ez bakarrik epaitegietan, baita familian ere, gure gizarte hurbileko espazioetan ere, gurasoak alabei ematen zaien eta mezuak, nola dijoazen eta jantzita kalera, ardura modu niretzako desproporzionatu batean edo behintzat desoreka batekin eta emakumengan jartzen da. Eta, kasu honetan ondo zehaztu egin behar deu, hemen ardura bakarra erasotzen duen gan jarri egin behar dela. Hezkuntza alorretik, gizarte mailan ere ekin beharreko gaia da orokorrean. Zalantzari gabe. Eta gainera, hezkuntza, familian, lagunen artean, esparru guztietan, eta zergaitik askotan esan izan ohi dugunez, hau arazo estrukturala badela, modu estrukturalean eta eragin egin behar deu. Eta hezkuntza mailan eta esparru guztietan nik uste dut gaur egunen tresnak asko baditugula garatzeko. Eta niretzako modu serioan garatzeko. Hezkuntza alorra aipatu duzu eta horretan badaukagu eredu bat eskidetza dela. Gaur egunen eta bigarren plana martxan jarrita dago, eta nik uste serio hartu egin behar direla, plangintza guzti hauek genero ikuspegia txertatuta daukatenak eta benetan daukaten horizontean, hortzimugan daukaten eta funtsean, berdintasuna da, eskubideak, emakume eta gizonen eskubideak. Kanpainari helduta uste duzu gizonen artean badaudela hainbat jarrera matxista direnak, oinarrian normalizatuak daudenak?
asko daude normalizatuak, horiek deseraiki egin behar direla, baina badaude baita ere gizon asko jarrera eta portara hoien eta zalantzarik gabe kontran daudenak, maskulinidade berri batzuk eta aldarrikatu egiten dutenak. Eta hor prozesu horretan horti dago, deseraiki egin behar ditugu, orain arte, iraun diren eta eredu desegokiak gizon eta emakumen arteko harremanean erabili izan direnak, eta eredu berriak, berritzaileak behar ditugu, eta hoiekin eta egin behar dugu aurre. Indarkeriaz hitz egiterakoan ere ezin dugu ahaztu kalea, ez? Kalean ere ez dagoelako oraindik ere berdintasunik, udan zehar ikusi dugu zer gertatu den ziztaden kontuarekin, perspektiba hartuta zer esango zenuke gaiaren inguruan? Nahiko denboraz eta garaiz ibili ginen ziztadaren kontuan beste violentziaren forma bada, emakumei eta nolabait mezu bat helarazteko bideratu den forma berri bat ezaguna zena, zorionez, eta aurrela esan behar deu, ziztadarekin etzi joan sustantzi kimikorik eta sumisio hori eragiteko, zorionez, baina alare beste violentziaren forma bada eta desegokia eta zalantzari gabe irmo niretzako gaitzetzi egin behar den esperientzia bat izan dela. Baina aurrez neurtu egintzen, gidabarruan ere txertatu egintzen, nola egin behar zitzaion horri ere aurre eta tresnak prestatzen eta bultzatzen ari gara. Kontziliazioaren eta zaintzen gaia ere hor dago, ez da? Nondik jo behar da? Momentu honetan jakin badakigu eta berdintasuna, justizia eta gizarte politikako departamentoaren barruan estrategia bat edo garatzen eta diseinatzen martxan jartzen ari direla, niretzako hori bada albiste ona, eta zaintzarekin ere horri ibilbide luze bat ere badaukagu, zaintza ere gizarte honetan prestigio gutxiko lanbide bat izan da, gainera oso feminizatua izan dana, eremu pribatuan eraman izan ohi dana, baina emakumeok eta merkatu laboralera edo hurbildu garen momentutikan, benetan hortxe zaintzak hartu duena izan da erdiguna. Eta erdigune horretan eta hor interpelazioa guztiz gizarte osoarentzat eta badijua, instituzioak barne noski, baina baitare enpresak, familiak, komunitatea, merkatua bera, antolatu egin behar gea, zaintza horri bide bat emateko. Emakumearen aurkako indarkeriaren izebergaren punta horretan egongo lirateke erailketa matxistak, ez da? Nola eragin daiteke erakundeetatik? Erailketa matxistak soilik ez, beste eraso guztiak ere bai. Hori nolabait irudikatu edo erabili izan da irudi hori denok irudikatzeko benetan arazo estruktural horretan eta zenolako gorputza duen. Eta izeber horren azpian violentzia motak, harinak, larriak, danetarik, dudarik gabe, ezagutzen duguna da, izeber punta horretan dagoena. Eta berdintasun politikaren bidez, jakin badakigu, azpian dagoen guztia, azaleratu egingo dela. Horretarako ere prestatuta egon behar dugu. Nola prebentzioa, sensibilizazioa eta tresna guztiak martxan jarriz, modu paraleloan eta indarkeri kasuak eta erasotuak diren emakumeak hartatu egin behar ditugu eta erantzun egin behar dugu modu egoki batean, baina aldi berean prebentzio lana eta sensibilizazioa gure gizarteari mesede egingo diona eta hortxe esan dugun bezala benetan modu eraginkorrean eta modu erreal batean berdintasuna lortzeko gizon eta emakumeen artean. Eguneroko jarreretatik hasten da lana, ez? Kanpainan eguneroko gure harreman horretan gauza txikietatik eta hasi behar dugula. Kontutan hartu behar duguna da, birpentsatu egin behar ditugu gure jarrera asko, zenbateraino eragina duen, beste pertsonengan, beste emakumengan, gizonengan eta nola gutxietsi egiten ditugun hainbat kolektibo, kasu honetan emakumen kolektiboa, eta gutxiespen horretan ere badago botere harreman batean nun apurka violentzia larri batera eraman dezakena. Zer esana ematen ari da ere translegeak?
gaurkoan kongresuan bosketa izango duena, zein iritzi duzu gertatzen ari denaren inguruan? Eskubidearen kontuan ere, genero identitate bestelakoak eta hartzen dutenak beren hortasunean eskubide guztiak dituztela. Eta zaindu egin behar ditugu pertsonaren eskubide guzti horiek. Beraz, horretan nik ez daukat beste iruditzen zait bide bat egin beharko dutela, emakumeok eta baita ere gure berdintasunean eta generoa ere hor txertatuta dagoena, baina kasu honetan maskulinizazio eta feminizazio horretan eta guk egin dugun ibilbide bezala eta beraiek ere, eta horretan bide lagunak eta ditugula eta gauza asko partekatzeko ere. Duela hilabete hartu zenuen Emakunderen zuzendaritza, zer moduz doa? Intentsoa doa, pozik ere, aldi berean, lan askorekin egia da azkeneko aste hauetan agian medioekin ere lan importante bat izan dudet eta komentatu izan duguna baita ere, nik uste dut behar dudala baita ere pixka bat barne aldera etorri, etxeko lanak baita ere heltzeko, baina pozik benetan ilusio handiarekin, era berean baita ere gogoratzen ditut eta modu berezi batean nire atzean eta egon diren bost emakumeak, benetan begirune handiz eta hartzen dut eta beraiek jorratu duten ibilbidea, benetan momentu honetan plaza askose aberatsagoa da. Egitura sendoa dugu. Eta orain behar dugu niretzako egitura horri eta edukiaz eta beste velozidade bat jarri berdintasunaren aldera. Erronkak ez direlako gutxi izango ez da Emakunderentzat ere? Ez dira makalak ez, baina era berean zoragarria da lana. Eta nik uste dut pertsonak erdigunean jarrita eta emakumek eta behar duten momentu honetan dauden ezberdintasunetan eta ekintza positiboak eta martxan jartzeko denon beharra izango dugu. Miren Elgarresta, Emakunderen zuzendaria, eskerrik asko gaurkoan Hamaika Telebistara gerturatzeagatik. Zuei, benetan. Hurrengora arte. Eskerrik asko. Eta tarte baten ostean, itzuliko gara, egunero bezala solasaldiari ekiteko. Gaurkoan gurean izango ditugu Zuriñe Rodríguez eta Eneko Ander Romero. Orain arte. Papi, tienes algo que no tiene nadie. Cuando me miras la boca se me corta el aire. Te asomaste a la ventana al final del día. En el pecho te brillaba una luz prendida. Qué hermoso era tu pecho, una blanca luna. No lo cubras la camisa, solo lo importuna. Querida, me condenas sin guardar reposo. Honda beso y honda muerte la que hay en tu rostro. Honda beso y honda muerte la que hay en tu rostro. Se me corta
Egunero legez olazaldiari ikiteko ordua llegatu da, horretarako gaurkoan gurekin ditugu alde batetik Zuriño Rodríguez, eguerdion. Eguerdion, bai. Eneko Ander Romero ere gurekin, eguerdion. Bueno, Madrilgo aurrekontuen inguruan hitz egingo dugu gaurkoan, baina horren aurretik atzokoan diputatuen kongresuan gertatutakoa ekarriko dugu gogora, Irene Monteroren aurkako irainak berriro ere entzun genituelako, aste osoan zehar daramatzatelako gora eta bera, Irene Monteroren aurkako irain horiek, bai bakarrik eta bai legearen arira zorrarazi duten zurrunbilo politikoa dela eta baina atzokoa agian maila guztiak gainditu zituen, ikusiko dugu. En este momento, en la sede de la soberanía popular, para que no se borre, para que después de mí no venga ninguna, para que todo el mundo pueda recordar la violencia política y a quienes la ejercen. Y también para que se pueda saber que las feministas y las demócratas somos más y les vamos a parar los pies a esta banda de fascistas con más derechos. Bueno, ez dugu ikusi Voxen iraina, baina bai Irene Monteroren erantzun hori, irmoa, zer iruditzen zaizue gertatzen ari den guztia? Bueno, nik uste tatxo ikusi genuena biziki gogorra izan zala, eta malez ni espero nuen momenturen batean horrelako bat pasatzea. Azken hilabetetan ultraeskuinarra eta alderdi popularra asko igo dute tentzioa, atzo ikusi genuena ezen zoilik iraina, violentzia politikoa zela, eta horrela definitu behar dugu. Eta nik uste ez dela bakarrikan Irene Monteroren kontra, egia da Irene gorpuzten duela, eta hori ondorioak dituela baizik eta feminismoaren kontra eta eskubideen kontra, ez? Eta, bueno, nik uste dute honek erakusten digula da batetik nola datorren fascismoa eta orduan antolakuntza bat behar degula eta bestetik zein ezinbestekoa den gaur egun berdintasun ministerio bat, ez? Batzuk violentzia, indarkeria matxista ukatzen duten bitartean, horrelakoak ikustea erakusten digu zein beharrezkoa den feminismoa. Nik uste dut, orokorrean Europan eta iparralde global osoan eta inkluso mundu osoan zehar dagoen fenomeno bat da nola ultraeskuinak eztabaida parlamentarioen tentsionamendua ego duen, eta tentsionamendua esaten duenean ez da tentsionamendu politikoa, ze hori berez ez da negatiboa, baizik eta irain eta eraso eta inkluso violentzia pertsonalak, eta hori Espainiako kasuan alderdi popularrak ere bizi izan du. Kasadorekin oso argi ikusten da, ikusi izan, Ayusorekin oso argi ikusten da, eta orain Feijóoren alderdi popularrarekin ere jarraipen bat ikusten ari zaio, eta bereziki Voxen nola horrako debate parlamentarioak irainen retaila bat bilakatzen diren, eta hor oso evidentea da nola Irene Montero, incluso Yolanda Díaz, incluso Calviñok, nola emakumeek jasotzen duten violentzia hori. Eta bereziki hori, Irene Montero izan da berdintasun ministeritzaren buru nola matxismo erreakzionario eta erasoko honen guztiaren diana bilakatu den, ezta? Bai, nik uste momentu honetan badela oso saguratzua, baina niri beste irudi edo beste izen batzuk ere etortzen zaizkit burura ez Espainiako politikara begira, eta hori izan zen adibidez Bibiana Aidok horrelakoak ere pairatu zituen, paginek ere ez, eta zerrak eta emankomunean, emakumeak direla, poterea ukitu dutela, eta gazteak direla, ez, eta horren atzean badago, ez, imaginari hori zinetan, emakumeak ez gera egon behar leku horretan, ez, politika kasuntan instituzionala historikoki gizonen espazioa da, eta batzuk gizonen espazioa izatea, segitzen izatea nahi dute, ez, eta horrelako estrategiak gainean eustez, esan behar degula, estrategia hau antolatua da. Hau ez da izan mikrofono bat ipiniote eta tipoa fascista hutsa da, eta orduan esan du baizik, eta tribuna batera igo da, erabaki dute emakume bat izatea hau esaten duna, eta ez gizon bat estrategia antolatua da, ez? Eta nik ere, jarri nahi dut mai gainean horren elkartasun olatua zein izan dan, ez? Bakarrikan oro har Espainia edo estatu mailan egon den elkartasun olatu hori baizik eta, izen importanteak atera dira Irene Monteroren alde, eta batez ere
Espainiaren egoeraren kezkaz, ari naiz adibidez pentsatzen Txileko presidentea, tuit bat ipini zuen, Frantziako Melentxonek ere, Lula kustut ere jarri zituela ez, hor buruzagi oso importante batzuk, bai esan dute, Irenen aldeko babesa, baina Espainiaren egoeraren kezka, fascismoaren gorakararen kezka ere agertu dira, eta honi ere begiratu behar diogu. Eta fasismoaren gorakada horrekin esturidik lotura duena da zenolako erreakzioa egoten ari denez, mundu mailan feminismoak hartu duen indarraren aurrean. Bai, nik hori zautik esaten nuen, nik uste dut Irene Monteron bi aldagai desberdin batu direla. Lehenengoa esan da, zurinek esan bezala, nola emakumeen aurkako violentzia politiko hori ulertuta emakumeak boterera heltzen dira, botera ikusten dut, edo inkluso plaza publikora ataratzen dira, gogoratu nint txikian nintzen, baina EHK parlamentura heldu zanean nasnekan ez bezalako erredikulizazio kanpaina batekin, eta bar, nola hori emoten da, eta bestetik nola horri gehitzen zaion feminismoaren aurkako jarrera erreakzionario gutza, segarea Irene Montero da berdintasun ministerioaren burua. Hor batuketa bat edo nahasmen bat emoten da, eta eraren aurkako violentzia ikaragarria da, eta Irene Monterori geltatzen zaiona, baldin bazoaz, maila jeisten eta begiratzen feminismoan militatzen duten emakumeak nola horrelako violentzia erreakzionarioa jasotzen duten, bai simbolikoki zabaltzen ari den diskurtso batzuekin, bai pertsonalki, seguruenik ere. Bai, eta nik uste etortze, feminismoa landu dugunak oso ondo identifikatzen ditugu zeintzuk diran estrategiak, hasiera batean lehenengo estrategia horretan zen, Irene Montero existituko ez balitz bezala, lege hau ez da zure lekua, beraz ez zaitugu ikusten, gero beraren kontra eraso izugarrizko kanpaina bat, bera asuntzitzeko, eta orain gaude hirugarren fase batean, zeinetan erakusti nahi digute, bertan ez dagoela kapazitatuta bertan egoteko, ez? Infantilizazioaren estrategia, edo eromenaren estrategia, eta horiek, politikan ematen dira, eta kasu honetan Irene Montero, baina pairatzen ditugu egunero emakumeak edo zein lekuetan, ez? Guk egoten garenean egon behar ez garen lekutan, eta kazetaritzan oso ondo dakigu, edo unibertsitatean, edo beste hainbat lekuetan, edo autoritariak gea, edo bihurtu gea, edo histerikak gea, eta horiek badira, nik uste dut patriarkatuak oso ondo definitu indituen mekanismo misoginoak, ez bakarrik machista, baizik eta misoginoak esango nuke. Bihar azaroaren 25 zuzen ere emakumeen aurkako indarkeria guzti horiek salatzeko eguna, eta kanpaina instituzionalei buruz hitz egin da, aurtengoan gizonengan jarri dute fokua, gizonek hartu beharreko erantzukizun horretan, ez? Aldaketa bat antzeman duzue? Argia da, nik desberdinduko nuke alde batetik instituzioen kanpainak eta bestetik feminismoak egiten dituen kanpaina propiak. Bai nik uste dut aldaketa kualitatibo bat egon dela eta biktimizaziotik edo rebiktimizaziotik nolabait feminismotik bereziki empoderamendua eta autodefentzaren aldarri bat egin dela, eta instituzioen kasuan horien atzetik joan da, baina noski beste ñabardura handi batekin, kasu enten erabaki dute gizonengan jartzea fokoa, eta normala da, zera zotzaileak gizonok gara. Eta hori nik uste dut argi izan behar dugula, eta bereziki data honetan, azaroko 25 baten, erasotzaileari ere interpelatu behar zaio. Ez da zoilik diskurtso hori de kontu zibiek aletik, ez baizik eta kontu zibiek aletik eta ez erasotu besteak ez erasotzeko. Zentzuretan positiboa, aipatu behar da, Espainiako ministerioak bereziki egindako bideo brutala eta kanpaina brutala iditzen zaidala, eta nola gero eta gehiago, nik uste gero eta gehiago gizonok gara konstiente gure kokapenaz, baina baita ere batzuk edo askok konsiente dira eta horretan mantentzen dira, eta horrelako diskurtzak, Irene Monteroaren figuraekin lotuz, nola enrokamendu bat edo inkluso radikalizazio bat dagoen gero eta jende gehiagotan, gero eta gazte gehiagotan, matxismoa aldarrikatzerako bidean, eta horrezagatik esaten dut oso interesgarria eta oso ona iruditzen zaidala Espainiako ministeritzako bideoak.
Bai, hortze, bai, mugimendu feministak beste foko batean ipinit begira da, eta hori da justizia feministaren beharraz, ez da, justiziak, edo justizia ezagan beste gauza da impunidadea, eta normalean impunidadea matxismoen kasuan sortzen da gizonen arteko aliantza horiek suertatzen direnean. Horregatik nik uste gizonen interpelatzea modu kolektiboan biziki garrantzitsua dela zen. Batzutan ez, badago iruditegi bat, erasotzailearen iruditegia, eta hori da, ez dakit monstro bat bezalako tipoa, eta erasotzailea da hori, baina erasotzailea da bere alboan dakan guzti horiek bere erasoari aurre egiten ez diotenak, edo eurek erasotzaileak direnean, ez? Eta simplea da, eta adibidez, simple eta xumeak ditugu, eta hori da adibidez gizonen WhatsApp taldeak. Hori irudiezla indarkeria matxista, baina, seguramente ni ez nagorrelako WhatsAppera, baina igual eneko zakite gongo zaren edo ez, seguramente zaitzuzte konbiatuko, baina bapatean ez horrelako WhatsAppa sortzen dira, eta nola etxe egiten duten, ez, bere alboandaren emakumen inguruan, zenolako bideoak bidaltzen dira, zeren inguruan egiten dute barre, ez? Eta nik uste dit horri ere mugak ipintzea, eta esatea barkatu, baina nik honetan ez naiz hartuko, nik jolas honetan ez naiz hartuko jolasa ez dalako, ez? Ordu nik uste interpelazio hori egitea ezinbestekoa dela, ez? Gizonak dakate bi aukera, edo gizonekin egon, edo gizona eta maskulinitateari, maskulinitatea zentzu normatibo batean ulertuta horren kontra egitea, ez? Eta horren kontra egitea lagunduko digo bai emakumei, baina ere lagunduko digu LGTB pertsonei, maskulinitatearen eraikuntza biziki violentoa dalako, ez? Bai, esan markatu. Azkenean manada, bere garaian asko oso modan jarri zan kontzeptua, eta benetan erreala dana, ez da soilik eraso zuzen bat edo sexu abusu bat egiten duten talde bat. Manada da, hori baino askoz gehiago, manada da gizona izateagatik sentitzea zure albokoak egiten duena, inkluso ez ezaguna izan da, nolabait zure ardura ere badala eta parekoak zarete eta orduan horri edo garrantzia kendu, edo defendatu, edo ez ikusiarena egin, edo azkenean gizonok talde bezala nik uste dut estrategia asko ditugula oso barneratuta gure parekoak direnak babesteko edo gutxienez babesteko. Ez ikuserena hori da, ez ikuserena egiteko, ze hori babesteko beste modu bat da. Eta horrelako interpelazio zuzenak hori da behar duguna. Azkenean behar duguna da deseroso sentitu eta konturatzea deserosotasun horretan dagoela txarto dagoena. Eta horrek esan ditu deseroso egon garela. Ni gaur ikusten duen elkorreoko notizia bat, badakitau dela oso politikoki ez delatzena, baina jartzen zutela ez gaur Gasteizko auzo batean atxilotu dela gizon bat, sexu erasoa eskaintzeagatik adin txikiko bati, hau irakurta ez edo ondo, baina interesgarria zana da, bizilagun guztiak bere kontra entzutela. Eta atera zirela, berari esateko ez barkatu, baina gure komunidadean ez. Eta izugarrizko motin bat sortu da, eta azkenean, polizia, baina hori erakusten digu ze importantean komunidade ideia hori, eta ulertzea erasotzailea dela komunitatetik kanpo egon behar dena. Eta komunidade barruan egon nahi badezu, orduan landu beharko dezua, antipunitibismo perspektiba batetik, erasotzea ez da bidea, eta ezin da gure artean, ez? Eta bada kontu individuala, baina nire ustez ere da politika publikoak diseinatzeko enfokea. Bai, izan ere, autodefentza feminista izan da baita ere Euskal Herriko mugimendu feministak mai gainean jarri duen aldarri nagusiena ere, gaurkoan Bilgune feministako kide den Helene Lopetegirekin izan gara, eta horrela azaldu duzen nolako bideak hartu daitezkeen. Olatu feminista hauek iritsi denean, gizon asko ikasi dutela azaleko diskurso bat plazaratzen, baina gero praktikan ez dela ezer aldatu, ez? Orduan, exigitzen duguna da benetako ardura eta erantzukizuna hartzea, ez bakarrik maila individualean, baizik eta beraien inguruko gizonekin ere lanketak egitea, ez izatea konplize eta aliatu feminista izan ebaldun dute, bigarren planoan egon detezkela, baina hori, ardura eta erantzukizun osoarekin. Sareak eratzearen beharra ere aipatzen zuen, ez zenolako garrantzia duen sare indartsuak izatea guztion artean eta justizia epaitegietatik
hartu beharrean edo hartu, naiz eta hartu, zein garrantzitsua den ere ez bestelako bide batzuei ere ekitea. Bai, ez askotan esaten dugu, ez, nik askotan ere feminismoa bizitza salbatu gaitu eta erreala da. Eta azkenean zuke sistema patriarkal batean bizitzen zarenean egunero indarkeria pairatzen pairatzen egoten zarela, eta hau erreala da, esaten dugunan, eske egunerokoa zaila da, eta jendea esaten dugu exageratuak zarete, hori ere mekanismo patriarkal da, erreala da, ez, orduan nik uste dut ezinbestekoak direla espazio feministak, zareak, bai elkarren artean zaintzeko, gozotasunez egoteko, baina baita estrategia politikoak diseinatzeko, ez? Eta zentzu horretan autodefentza hitza horri egiten diogu erreferentzia, ez? Guk ez dugu besteen babesa behar, naiz eta guk eskubideak izan, eta hori ezin dugu ahaztu behar, guk eskubidea ditugu, baina guk nahi duguna da askatasuna, ez da, oso simplea da, ez da, hortarako nik uste zareak ezinbestekoa direla, emakumeen arteko zarea, feministaen arteko zareak, eta hori ez, aliantza horiek, eta berak esaten zuen bezala, gizonen konplizidade horiek apurtzea, eta hori ere geure ganatuko ditu gizon gutxi batzu gure gana. Bai, ezaket zerbait gehiago. Bai, aipatu duzunekin ameltzeko instituzioen rolaz eta paperaz eta feminismoaren eta zaren garrantziaren inguruan. Azkenean, inkluso aurrera pausu legal eta legislatibo handiak emon arren, abokatuekin, langile zitzaile, gizarte zitzailekin edo gizarte langileekin hitz egin duen orok, badakite zer nolako erantzunak egoten diren instituzioetan, bai komisaldegietan, bai epaitegietan, eta ze legeak asko egin dezake aurrera, baina sistema cis heteropatriarkalak azkenean gure baitan gorpuztuta dago, eta horri aurre egiteko ze importanteak diren ezaretzea eta gizonentzat ze importanteak diren ere gure burua errebisatzea, irakurtzea eta bereziki besteak entzutea. Biharkoan kalera ateratzeko eguna hiriburu guztietan daude deituak manifestazioak. Gezalatuko dugu eta diputatuen kongresura goaz, bertan eztabaidatzen ari direlako, onartzekoak direlako, beste behin ere estatu mailako, Espainiar estatuko datorren urterako aurrekontuak hirugarren aldiz kontak aurrera eramateko bez nahikoa eskuratu duelako koalizio gobernuak. Aurrekusi zitekeena hau, zeren isla da, Zurina? Bueno, ni uste dut nahiko espero genuela. Ez egon besterik, santzek behar zuen hau egitea, inbestidura blokea behartzula. Niri askoz interesgarria iruditzen zaite analizatzea ez askoz gehiago Espainian gertatu dana, baizik eta zeintzuk dira Euskal Herriko aktoreak Espainiarekin negoziatzen, eta azken urtetan aldaketa oso nabarmen bat egon da, jakin izan dugun lehenengo akordioa EH Bildurekin esan da, eta SAJarekin, eta EH Bilduk erakutsi dugu zerrenda bat, soziala, batzuk badira hortze, baina jota nik uste nahiko relegatua geratu dela honetan, eta hori oso saguratzua iruditzen zait Euskal Herriko panoramara ekarrita, egia da, aurten entzungo dugula Espainiako gorretan pasadan urtean entzundakoak, eta batasunarekin negoziatu indezue, independentistekin negoziatu indezue, baina nik uste dira hori nahiko ohituta egon den santzek atera behar zituen aurrera. Eta hau da joko parlamentarioa, jendea zaten dunean, edo batez edo ultraizkuina zaten dunean, paktatu duzu ez dakir hori, hori da ere parlamentarismoa. Eta horrela da, eta gustatu zaigu, edo ez, baina parlamentarismoa dira maioriak. Eta momentutan santzek maioriak ditu. Oso ados nago interesgarria dela, ez dakite Euskal Herriko agenteak, OEAeko agenteak Madrilen eta, baina konparaketa bat, bai. EAen dagoen potutza aurrekontuekin, EAJak soerekin eskazten zaigu PSE ez uzitzen dela batzuetan, erretan PSE-rekin atako ditun, eta Madrilen nola EAJ biekatzen nahi dan, bigarren mailako agente bat, esango dugu, bereziki konparatuta zer nolako papera zeukan lehen, ez hainbeste garrantzia galdu duelako, baizik eta garrantzi konparatiboa galdu duelako, izan da... Hala ere gauzatxu bete, Euskal Herrian oraindikan ez dakigu Alderdi Popularrak zer egingo duen, dana dirudi apurtuko duela, baina oraindikan ez digu zan. Baina
esaten duna, baina ahaztu berik Euskal Autonomia Erkidegoan alderdi sozialista, eta Nafarroan alderdi sozialista bere aliatua eta bere koalizio kidea dala. Beraz, pizkat zoramen bada, eta hemen daukagu Euskal Herria Bildu apurtzen negoziazioa EAJ eta PSOErekin, baina Madrilen PSOErekin akordio batera da heltzen. Hau da, hori, joko parlamentarioa da. Eta ikusten ditugu mi kontu. Lehenengoa da negoziaziorako nahia, eta bigarrena eta askoz importanteagoa negoziaziorako beharra. Ze beharra ez dagoenean ikusten dugu nolakoa dan hemen nolakoak diren negoziazioak, sozen eta sobren edo soberakinen banaketa, eta ikusten dugu Madrilen nolako behar horrek, nolako nahia eta nolako ahalegina sortzen dauen akordioak heltzeko orduan. Zentzu horretan, oso interesgarria da ikusten ari garena, eta bereziki, eta hau ja Espainiako klabean jarrita, nik uste dut, orain dela urte bat baino gitzeago oso kolokan jartzen genuela PSOE, Pedro Sánchezen gobernua zenbat irango zuen, errepikatuko zuen, ala ez, baina nik uste dut, bere investidura bloke hori indartzen oso ondo egiten ari dela, eta igual espero genuen deskalabro hori eta gobernu aldaketa hori ez dago gaur, orain dela 2-3 hilabete bezain argi. Bai, edan, puntu bat ipintze aldera, ia da Euskal Herrian, bueno, eaen, ez, batez ere, hasten garela PSek existitzen dela. Ez aurrekontuko da, nik esango nuke Euskal Herriko politika instituzionalean, ala ere, puntu bat ipintze aldera, pasaen urteko negoziaziotan, PSek egon zan, bileretan, aurten bakarrikanea jota junda. Eta hau ere, biziki esaguratza da. Baina aldi berean, Espainiako gortetan, aurrekontuen negoziakotan, Sánchez dakagu buruan, eta ere koalizioko gobernu bat. Eta, ni bai uste dut, Espainiako koalizio gobernuan aktore bakoitza identitate handia edaka, esango nuke inkluso 3 aktore darela, batetik PSOE, bestetik Yolanda eta hirugarrenik Podemos, eta normalean Podemoseko batez ere Irene Montero eta Yolanda nahiko entidadea daukate, eta nik esango nuke aurrekontuetan izan ezik. Aurrekontuak dira Sánchezen eta PSOEren gotorlekua, eta hori ere eragina du onerako eta txarrerako seguramente gobernuaren irudi horretan. Eta oso interesgarria esan duzuna, ze oran ñabardura bezala jarri duzu, baina EAen zer gertatzen den alderdi populararekin. Ze alderdi popularak bat batean sustendu emongo dio EAJ eta PSeren aurrekontu batzuei ez dut uste, baina horren plantak egingo dituzte eta Madrilen gerra irekian daude eta gainera gerra ireki hori da alderdi regionalist, ez decir... Bueno, nik uste eta irakurri behar dela klabe, bai lokaletan, ni oso fana naiz alderdi popularra Euskal Herriko politikan sartzen denean, porque beti irakurketa badauketa, eta nik uste, aurten dela, azken urtean bakarra zeinetan alderdi popularra negoziatzen sartu dela, eta kasualidadez hauteskunde urtea da. Eta nik uste dut hemen Gasteizeko jendeari begira dagoela, Arabako jendeari begira dagoela, seguramente apurtuko du, eta orduan bakigu ze diskurtsoarekin ateako da, eta hori izango da EAJ txartoa da, eta nahiago du Bildurekin egotea, eta nahiago du, eta orduan benetako eskuma gugea, diskurtsoari, baina gero hemen dago oso klabe, oso interesgarria da, nork ari da negoziatzen Peperen izenean, eta ez da Iturgaiz. Urtero Iturgaiz da juten dana negoziaziora, eta hontan ez doa bera, doa beste batek. Bueno, igual, hemen dago... Baina ez, ez, nik uste dut Iturgaiz gutxi geratzen zaiola, eta hau, seguramente honen islada badala, ez? Aurrekontuak apurtzen diren momentuan, ere alderdi populararen porrota da, eta alderdi popularraren porrotaren burua Iturgaiz da, naiz eta berak ez negoziatu hor, ze badago Ciudadanosen transfuga negoziatzen ari da aurrekontuak. Orduan nik uste klabe horretan irakurri behar dela.
Ikusiko dugu zer gertatzen den hemendik aurrera eta Zurineren aurreikuspenak betetzen diren ala ez. Gezaldatuko dugu bihar ostirala, Black Friday izenekoa delako, ez da? Ez dakite agian Black Month ere estan dezakegun, dagoeneko ez dakite noiztik daudela ofertak eta beherapenak, gero ere komentatuko ditugunak, ez da? Zein punturaino diren benetazko beherapen horiek, baina zein eratara instalatu den egun hau, ez? Gure gizartean duela urte batzuk ezen existitzen, ezen hain popularra, ala bai? Baina normala da. A ber, normala da, oso kritikagarria da kontsumismorako joera ez pertsonengan, baizik eta marketing kanpaina erraldo joinak esaltzen dizkigutenak, baina bereziki, baina nik normaltzat hartzen dut jendearen erantzuna. Ale gehiago soldatetan eta orokorrean erosmena almenean hain, hain beste atzera pausu emon direnean, noiz eroksiko dut nik arropa. Normalean, berapenetan. Eta bapatean jantzen badizkidate berapen batzuk gabonak baino lehen, hori baita ere egingo dut. Nortzuk galtzen dute, badakigu, magazin edo denda txikiek hor ez daukate aukera gauza asko egiteko, baina hor egon behar dire instituzioak guztiak regulatzeko, bono dendak ataratzeko, marketing kanpaina handia egiteko dendari txikiekin, hori da kontua. Jendeak erostea, hori normala da, jendeak beharra ditu, eta merkeago lortar badu egoera honetan, merkeago biatuko du. Bai, estrategia aldetik egia da fisura gabeko plan bat dela, ez? Baina gero be aldeak ere ikusi behar, ez? Zenolako dendetan kontsumitzen den, merkataritza lokalarekin zer ari den gertatzen, ez? Aspekturiek guztiak, ez? Azaleratzeko eguna ere izan daiteke biharkoa. Bai, bueno, seguramente ikusiko dugu, ez, makro zentro komertzialetan iarak ikusiko ditugu, olainen ikuste dut, erosketa asko egingo dira, beraz Amazon egongo da topera, baina nik uste justo dela eneko planteatzen dula, ez? Osea, jendean, individualean, ipintzea begirada nik uste erratzea dela, ez? Nik adibidez kasko bat berri batzuk behar ditut, noiz erosiko ditut kasko horiek. Jakinda kasko horiek behar ditu dela lanerako eta nire soldata igo ez dela, baina kaskoen prezioa bai, seguramente bihar erosteko eguna, eta ez bada bihar izango da urtarrilean, ez orduan. Hau kontradizio bat da, bai, baina gero badago bakoitza dakan poder adquisitibo hori, ez orduan. Egia da, klabea dagoela hortze instituzioak zer egiten duten eta zer sustatzen duten, ez? Bono da adibidez oso ondo funtzionatu indu, eta ni horrelako proposamenak egitea ezinbestekoak dira, eta gero heldu behar diogu inflazioaren egoerari, zen hori da strukturala, ez? Porque, bai, zuk aldiozu Black Fridayren kasko batzuk erosi, baina ogia igo da, eta ogia egunero erosi beharko dezu, arrautzak izugarri igo dira, aragia izugarri igo dira, eta horiek dira oinarrizko produktuak, ez? Eta hemendak agun arazoa da, zerraitik oinarrizko produktu horiek ezin ditugu erosi, eta zenolak ondorioak dakan hori gure nutrizioan, gure ahulduntzean eta ahulduntze ekonomikoan eta barretan, ez? Dena den kontu zibili behar ere, horrelako egunetan, ez da? Kontsumitzea bultzatzeko helburu duten horrelako egunetan ere trikimailuak egon badirelako, eta aspaldian badakigulako, ez? Oferta baten, etiketa baten azpian agian ez dela prezio gorago bat aurkituko, baizik eta basuago bat ere. Ez que, hor daukagu alde batetik, bai, jendeak bere beharrak azetu behar dituela, edo inkluso bere kontsumo, esan nahi badugu, baina baita ere, merkataritza gune handiek egiten dituzten trampak, eta horiek berez ez dira legalak, eta horren inspektoreak daude nunbaiten, horren guztiaren kontrola egiteko, arazoa da horren aurrean kesak plazaratzen badira, erantzuna edo zigorra inkluso minimoa dala bitu. Ni ez naz eskatolikoa zapaisa, eta orduan kendu dute mania jendeari esateko zer egin behar dagoen, edo gizartari esateko, hau egin behar da, ez. Nik ikusten dut nun dagoen boterea, edo nork daukan boterea, eta zer egiten du botere horrekin, eta instituzioen gan jartzen dut begirada horregatik, ez, mania pertsonale batengatik. Eta da zer egiten da instituzioetatik, hau guztia zuzentzeko. Ze, bueno, dendan El Corte Inglés bezalako denda batez sartu zure
merkataritza txikiak babesteko, igual hori ez da ideia. Black Friday aurrean emoten diren abusu guztiak daudelako, eta hori oso nabaria da, eta jendeari esan behar dauzela, zen badaude, eta horren aurrean ez ikusenen egitea, horreako mekanismak existitzen dira, eta indarrean jarri aldira. Beste gauza bat da, instituzioak zer egiten duten horrekin, eta B alderarekin, beste B alde handi batekin, dana lanaren lan temporara eta ze lan baldintzetan lan egiten duten, merkataritzan lan egiten duten jendea, edo dauden jendea data hauetan. Hain zuzen ere, biharko eguna baliatuta, Bizkaiko merkataritzan mobilizazioak izango dira, euren lan baldintzak salatzeko, soldatak izoztuta dituztela salatzeko, eta prekaritatean bizi direla esateko, zen esateko. Ez da 1.000 eurora eskaz ez dilerako heltzen euren soldatak. Aiara de horretan lankideak jorratu du gaia. 1.000 euro eskaz, hori da Bizkaiko ehungintza, larru eta oinetako eta merkataritza orokorreko langile askok jasotzen duten soldata ian gutxiago ez bada. Lan baldintzak guztiz prekarioak dira eta beharginak nazkatuta daude. Nosotras decidimos empezar las huelgas porque la situación que tenemos salarial es muy precaria. Entonces tenemos unos salarios a jornadas completas muy bajos. 2019an hasi ziren 3 itunak negoziatzen eta hori dela eta aspaldi dituzte soldatak izoztuta. Si continuamos en esta situación, no vamos a poder llegar a final de mes, que ya de hecho no llegamos muchas de nosotras. Sektorea oso feminizatua da, soldatak 1.000 euro eskazera heltzen dira eta askok lanaldi partzialak dituzte gainera. Oso sektore prekarizatuak eta feminizatuak dira, oso soldata basuekin, lanaldi partzialekin batez ere, eta orokorran bizitzen ari garen bizitzaren garestitzearen igoerak bereziki kolpatzen ari diren sektoreak dira. 20, 24, incluso hay trabajadoras de 10, 15, 12. Entonces, claro, a nosotras que no nos suban el IPC nos supone mucho, porque a final de mes los salarios de compañeras pueden llegar a ser de 500 euros. 3 urte baino gehiago daramatzate 11.000 langile ingururi eragiten dien lan hitzarmena negoziatzen. Denda txikiek ez dutela KPIa igo nahi dio patronalak, hala ere handiek egoera baliatzen dute. Zenbait merkatari txikik euren kabuz igo baitute. Hala enpresek irabaziak dituzten bitartean langileen soldatak izoztuta jarraitzen dutela ohartarazi dute. Todos son excusas, supuestamente los empresarios no ganan dinero, entonces no pueden pagar los IPCs. Porque los números están ahí, los números de la mayoría de las empresas son de beneficios, entonces está claro que sí pueden subirnos, pero no quieren hacerlo. Halaber, Sekobi eta Bilbo dendak elkarteek osaturiko patronalak erabiltzen duen santaia salatu dute. Prest daudela KPIaren araberako soldata igoerak emateko, baldin eta guk moldatzen badugu gaur egun kobratzen den antzinatasuna, gaur egun 4 urteko bakoitzeko sektore hauetan kobratzen da urteko, momentu horretan daukagun soldataren 100%. Planteatzen digutena da 100% izaten jarraitzea, baina beste oinarri bat hartzea, hau da, eguneratu gabeko oinarri bat hartzea. Horrek egia da, urte batean edo bitan ez dakala eskuratzea almen galera handia, baina peluzera bai dakar. Bai dakar alde handia dagoelako, mobilizazio guzti hauetan mahai gainean jarri dugu guretzako udako larun bat arratzaldeak oso garrantzitsuak direla. Azken batean merkataritzak eta ordutegi komertzialek daukatena delako bizitzarekin oso uztartzeko oso zaila den bizitza laboral bat. Y son días en los que no hay suficiente beneficio porque no hay gente que entre a las tiendas como para tener las tiendas abiertas. Horrez gain bajen osagarria ere kentzea proposatu du patronalak. Pondría pues todavía más precariedad para las trabajadoras. O sea, el no poderte coger una baja porque no vas a cobrar pues eso, tu salario íntegro. Y si ya no llegabas ni a 1.000 euros, pues imagínate si nos quitan el complemento IT. O sea, sería horroroso. Entonces, ¿qué tendríamos que ir a trabajar? ¿Enfermas? Pagaiari helduko diogu, Irati Zienrarekin, Labeko Bizkaiko merkataritzako arduradunarekin, eguerdion Irati? Kaixo, Irati, ez dakit entzuten gaituzun? Kaixo, egunon. Kaixo, esan bezala ez, bihar... Ez da entzuten? Bai, entzuten zaitugu zuku. Apur bat mostuta, baina bai, entzuten zaitugu. Bueno, saiatuko gara aurrera egiten. Esan bezala ez, bihar Black Friday... Mosto egiten da, saiatuko gara aurrera gozurekin berriro ere konektatzen, bale, Irati, eskerrik asko.
Bueno, hauxe da, ez? Zenolako lan baldintzak dituzten, zuzen ere, multinazional handien lan egiten duten denda langileak, ez? Dendako langileak, eta ahaztu gabe, ez? Gehienak, zezateagatik ia guztiak emakumeak direla. Bai, ez, sektore feminizatua da, leheno batek ezaten zuen, ez? Jardunaldi osoa 1.000 euro. Demaguna 700 euroko alokairua dezula, zenbat geratzen zaizu bizitzeko. Eta bizitze horretan, sartu behar dezu gaxa, sartu behar dezu argindarra, sartu behar dezu elikadura, sartu behar dezu gauza asko, ez? Bueno, nik uste argi ikusten dela, ez? Egoera oso latza dela, baina gero aipatu ditu beste netzako oso interesgarriak diren beste puntu batzuk, eta da, bueno, batzutan badaude makro denda hauek ireki behar ez diren egunetan, ez, kontsumismoa bultzatzeko, baina bizitzarekin ezin diranak ustartu, eta nik uste honen inguruan ere eztabaida bat egin behar dugula. Eskatzen dutena, justizia eskua dela. Bai, egia da, ez, eta hori kontuan izan gabe leku askotan ere, igandetan ere irekitzen dituztela. Eta gainera ez daukanean zentzurik, ze hor demoten diran salmenta kantitatea edo salmenta neurria oso txikia da, baina da bentaja komparatibo bat lortzeko helburuarekin, hau da, lehiakortasun irudi bat emateko, daukazu hor, 3, 4, 5, 6, 12 langile, ezer egin barik, eta zera, haien domekak eta haien zaintza edo eta deskantzu eguna ezabatuz. Joan alzara Europakoia edo zein hiriburura eta hainbat lekuetan, domeketan, dan aurkituko duzu itzita. Normala dalako, deskantzu eguna izateaz gain, jendeak ez dauka buruan egun horietan askotan erostea. Eta gainera, niko goratzen dute, Bilbon debate hori oso handia izan zen, oindala urte asko, eta esaten zen, bueno, holan kontratazio gehiago emongo dira, eta soldata hobeagoak egongo dira, eta zer deskubritu dugu gezurra zala, genekin gezurra izango zara, baina demostratu dugu gezurra da, ez daude kontratazio gehiago, kontratazio horiek ez dira hobeagoak, eta gainera domiketan lan egiten da txantaiarekin. Oso eremu komplikatua da merkataritza, bai, antolatzeko, beraz urdientzekoa da sindikatuak egiten ari direna, bai, antolatzeko, bai, bakoitzan aldarria egiteko ze hor enpresa handiak, ertainak, txiki, asko daude, eta beziki lan baldintzak ikusitasunik esan du, eta ikusi dugu intxe beltan ere bultaian. Bai, eta gainera hor, hasi zenean irekitzen domeketan sortu zen niretzako fikzioko argudio bat, eta zala ez, dendak irekita hiriari bizitza ematen dita horregatik, balio publik, balio interes sozialeko balio bat dakat, eta hau gezurra da, eta honek erakusten dugu, zenolako ereduaren alde egiten dezun, egiten aldezun negozioaren aldeko naiz, eta gero etekinak izango, baina negozioaren eta kompetitibidadearen aldeko apostua, edo egin dezakez, ez dakit, kaleak antzerkiz bete, okurritzen zaite, edo kontzertuz bete, edo trikipoteoz, edo delakoaz. Orduan hemen, ari gara lan baldintzen inguruan hitz egiten, eskubideen hitz egiten, baina ari gara ere ereduaz oroar hitz egin. Eta berriz ere nik ez detuzte kasualidadea denik olako soldata basuak beti sektore feminizatutan berriz ere ikustea. Bai, gainera, merkataritza resilientea eta balorea txikiaren inguruan asko hitz egiten da, eta hori oso importanta da, baina ikusten duguna da, gure merkataritza askoren miserian oinarritzen dela, soldata txarretan oinarritzen dela. Nik beti esaten dut, hiri eredoren inguruan edo herri eredoren inguruan, adibideo benena BBVA dorrean daukagula. Goian startup emprendimendu fikzio hori, eta berean Primark. Eta hori da, niretzat metafora oberena. Hori da gure komertzio resiliente eta balorea txikia, soldata txarrak, fast fashion eta lan kaskarrak. Eta gainera da eredu bat guztiz depredatzailea berarekiko, soldatak gutxi edo txikiak oraintzen zaie milaka langileiz, milaka dira, ez da enpresa txiki bat, dira milaka langilei, eta langile horiek gero Black Fridayra joan behar dira, edo berapenetara joan behar dira, haien beharrak erostera, eta orduan, hau da, masa salarial handi bat ez badago, ez da egongo erosmen almenik, ez dira egongo erosketarik.
Hau da, nolabiteko inbertzio ere hortik etorri behar da, eta balorea txikia ere hortik etorri behar da. Ez da bardina saltzea dena baten, ez dakit, 30 eragile dauden soldata kutreak irabazten eta pila bat ordu egiten eta ematen duten haien denbora guztia gauzak ordenatzen milaka pertsona daudelako dendan, edo saltzea denda baten atentzio bat pertsonizatua izango dugun, marken inguru gainean ezagutza egongo dan, eta ambientea eta kalitatea beste bat izango dan. Hori da balorea txikia, eta ez soldata miserableak ordaintzea. Saiatuko gara orain bai Irati Zinrarekin bat egiten. Kaixo Irati, Labeko Bizkaiko Merkataritzako ordezkaria, eguerdion. Eguerdion, entzuten da? Bai, entzuten zaitugu, bai. Zuku? Bai, ederto. Aipatu dugu ez da, bihar Black Friday delakoa izango dela, eta egun horretarako, hain zuzen ere, aipatu izan ditugun lan baldintza guzti hauen salaketa egiteko, ekintzak antolatu dituzuela, ez da? Zer prestatu duzue biharko? Bai, berez greba eguna daukagu, egun merkataritzan, larru eta mietakoen merkataritzan eta merkataritza orokorrean ela sindikatuarekin batera. Ez da lehenengo eguna, Black Fridaya itzakia bat da, baina dagoeneko 8 greba egun egin ditugu sektore hauetan, hitzarmen duinen aldeko borroka dela. Eta ez, 2019 negoziazio mailak irekita daude, eta apenas egon da urte hauetan, baina baita ere hitzarmenak ez hobea, eta aspaldi diogu digitalizazioa dela eta zehari dela aldatzen merkataritza, beste hainbat arrazoi ere aipatu dituzue opinioz bakarrik, baizik eta dela online salmentak dakarrela hori arautzeari begira, kontziliazio neurriei begira, denbora libre gehiagoti begira, ordutegien flexibilizazioa dela eta abar luze bat. Irati, hemen utzi behar dugu konexioa, sentitzen dugu, baina ez da bat ere ondo entzutenari, sentitzen dugu. Eskerrik asko Irati, hurrengora arte. Bueno, hemen utziko dugu gaia guk ere, beste lerroburu batzuei ere begiratu behar diegulako, badakizue atzokoan argi berdea eman zitzaiolako Bizkaiko Batzar Nagusietan, Usansolo udalerri bihurtzeko, eta osaren posez hartu dute berria bertan ikusiko dugu. Zoriontzeko berba bakarrik dauz, ospatzeko egunera, ospatzeko, negarreiteko, besarkak emoteko, esateko, ostia, bide luzea izin den arren, lortu dugu, egin dugu posible. Borroka hau aspaldiko partez dator, da 1986ko ordezkariak ere baditugu. Heldu da bai garaia, udalerria gara, denon lanari esker, zorioneku, eta mailugarrenak gara. Gora Usansolo eta Usansolo herria da. Posata jaia nagusi Usansolon, aldarrikapen historikoari bide eman zaiolako, baina kezka puntu bat ere etor daitekeenaren inguruan, ez? Zer aurre ikusten duzu, zer uste duzu gertatuko dela? Ez dago eta oso argi zer gertatuko da, maila, zera, Eneko Anduezak igarri zuen markatu elegide bat aurkeztu egingo duela Espainiako gobernuak. Pitzia da lehendakari gaia egitea zera, anuntzio hau eta ez egitea adibidez Denis Itxaso edo ez egitea beste nolaite, baizik Anduezak berak egitea. Ezin dena gertatu da, eta Eskozian bezala edo aurretik beken bezala, da legea imperatibo demokratikoaren gainetik jartzea edo aitzaki bezala jartzea. Berez, imperatibo demokratikoa erabakitzea egon behar da, legea edo arautegiaren gainetik horrelako kasuetan, eta pozik alde batetik erabaki dutelako eta erabakia aurrera atara dalako, baina ikusiko dugu nola amaitzen den eta hori ja kezkagarriagoa litzateke nire ustez.
Nik uste dut hemen klabe asko daudela ulertzeko, importanteena da justo enekok esan duela, borondate bat zegoela, borroka historiko bat zegoela, eta borondate horri heldu zaiola. Eta zentzu horretan ikusten demokrazia ikuspuntu batetik zoriontzukoa dela. Orain, bestea. Eta bestea da, kontu tekniko, burokratiko eta horren atzearen politiko da den. Nik uste dut, asaldu behar dela gertatzen ari den. Eta gertatzen ari dena da, gure kode zibila oso ondo esaten dunez, beko lege bat ezin du goiko legea baino gauza gehiago egin. Eta zentzontan, dakagu lege forala eta dakagu Espainiako legeak. Eta Espainiako legeak esaten duna da, desanexioa ezin dela posible, 15.000 biztanle ez badaure. Usansolok, 4.500 dauka gaur egun. Elegitea egiteko 3 hilabete daude. Hortxe, kapazak diren edo ez itxiko. Hori da esaten duena. Eta horregatik Anduezak esan zuena, baina hemen dago interpretazioa. Eta zuk aldozu dedilloan ipini legea, edo interpretazio horretan esan, borondare politiko bat zegoela, herri historia bat zegoela, eta orduan honi, pixkat legea modu oso zorrotzean aplikatu. Kasuak egon dira, Andaluziako hainbat herri honen prozesuak bizitzen dituzte, da azkenean herriak bilakatu dira. Baina hemen ere sortatu daiteke beste entramadu burokratikoak, eta da, egia da, gure kode zibilak esaten duela, beko lege bat ezin duela, goiko lege bat oztopatu, baina aldi berean dago kompetentzien legeak esaten duna, kompetentzia batzuk baditugula, eta lege forala da dakagun kompetentzia bat, Orduan, ikusiko dugu zer gertatuko dan, egia da, 2-3 hilabetetan ikusiko dugula, baina niri, eta ni honekin nahiko pesimista naiz, eta espero dut benetan Usanzoro herria izatea, benetan espero duela, baina nirik eskatzen dit Anduezak esan dakoa. Zen Anduezak ez da, edo norrek da peseren gizon fuertea, eta ez dakit beroaldi baten bueltan izan diren bere hitzak, edo Espainia gobernuaren hitzetan hitz egiten ari dan. Hala ere, zorionak Usansoloko eta guztiak. Dugu orduan, tarte honetan, zenolako bilakaera duen gaiak, eta minutu gutxi falta dira solasaldia amaitzeko, baina Eskoziari buruz ere arituko gara, badakizuelako referendum bat badagoelako mahai gainean, baina Erresuma Batuak adierazti duelako auzitegi gorenetik hain zuzen autodeterminazio eskubideari atea izten diola, ez dutela horretarako baimenik, aspaldian zebiltzaten hori esaten, oraingoan auzitegi gorenak berretsi egin du, orain ikusiko da, zein bide hartzen den, edo zein aukera irekitzen den hemendik aurrera. Azkenean legek, eta gai hauetan bereziki dauze pentsatuta bidea izteko. Eta Claritiak, hemen asko aldarrikatzen duguna, da Kanadak inposatutako lege bat independentzia estopatzeko. Orain ikusten dugu Erresuma Batuan zera Gorte Gorenak esandakoa, ikusi genuen Espainian ere Tribunal Konstituzionalak esandakoa. Borondate politikoa badago, gero ikusiko da, zin izango dan, segregazio edo independentzia prozesu baten kokapena edo enkaje juridikoa. Baina hor, eta hori Kanadako Gorte Gorenak esan zuen, alde batetik, imperatibo demokratikoa eta horren negoziazioa. Amaieratik hasten baduzu, ezetza aurkituko duzu. Eta hori nik uste dut dara Eskoziatik eta Kanadatik edo Quebeketik jaso behar dugun ideia bat eta oso argi izan behar duguna Euskal Herrian. Guztiz adoz, imperatibo demokratikoaren ideia fundazionala da, hala ere dakagun estenatokia eta ez da una. Eta nik bai uste esan behar dela, printzipioz Eskoziako parlamentuak ezin duela modu formalean erreferenduna aurrera eraman, esan bexalaz, Euskal Herrian, Euskal Herriko parlamentuak ezin duen bexalaze, edo Katalunian generalitateak ezin duen bezalaz, orduan hemen, naiz eta guk imperatibo demokratikoaren aldegin, hemen orain dagoena da, zein izan berdan estrategia. Eta hau da, nik uste dut, eztabaidan dagoena, eta nik uste dut, SPNek nahiko fuerte dagoela, eta orduan Eskoziako hauteskundeak
plebizito bat bezala, ez? Ulertuak izango direla, seguramente ere neurtzeko zein dan benetan, ez? Autodeterminazioaren masa hori, eta emaitza horien, zein den emaitza horien gauzak ikusita, bueno, a ber, horren aparte zenolako kapazitatea dakaten Londreseko gobernuarekin negoziatzeko, ez? Baina momentu honetan naiz eta aldarrika fundozean ala, beste bat izan, hemen estrategia eta urrengo mugimendu eta taktikoak zeintzuk izan diren ikusten oso importantia dela bebai, ez? Amaitzeko importantena da indar harremana. Zeintzuk diren indar harremanek. Hortik gero etorriko dana. Indar harremana legea mahai gainean jarrita beti joango da status quoaren alde eta ez aldaketaren alde. Hoberena da, erabaki honekin, berez ere independentismoaren indarra handitzen dela, eta horren aurrean agian independentismoa nahiko geldo dagoela momentu honetan berraktibatu daitekela. Mira, kontu handizibili behar da Londreseko gobernuak hartzen dituen erabakiarekin, ze horrek agian irikatzen da independentzia prozesu bat. Bai, Euskal Herrira ekarrita ere ez, islada izan dezakelako bertan gertatutakoa, Katalunian gertatzen ari den prozesua bezala ez, elkarrelikatzen direlako, eta, bueno, inflexio puntuak markatu ditzaketelako ere bai. Bueno, ikusiko dugu zer gertatzen den egunotan ere. Hemen utziko dugu solazaldia beste behin eskerrik asko gurean izateagatik, Zuriñe Rodríguez, Ander Romero, eta ordu betatik aurrera eguneko albiste nagusiak. Gero arte.